Ez da atentatu bat ikusten dudan lehenengo aldia. Atzera, atzera! Ez egi! Hil egin dute. Inak baldak izuk ikusi dizula. Berriro galdetzen baditen, ez da kin ezer. Xajo horrek ikusi zuen azkenengo begirada, ez zen hiltzaileran izan. Nirea baizik. Garaiz esaten ez ditugun egia gure kontra bihurtzen dira. Larga! Bete zaitut. Ainoa.